Zapato honetan, martxoaren 28an, abrakadabra egongo da, eta horretan saiatzen gara adin desberdinetako jendea elkartzea, eta ez bakarrik elkartzea, baizik eta elkarrekin jolastea. Horretarako, bueno, ba, denetarik izango dugu, edadeko jendeak ekartzen ditu bere ekintzak, aintzineko jolasak, adibidez, ba, petanka, kartak, domino, tabak, aroak, alako gauzak, eta bueno, haiek erakusten dute, ezta? Gauza horiek eta nola jolasten den. Eta gero ere, bueno, jende gazteare berea ekartzen du, adibidez, gui bi izango ditugu, izango dugu aukera lego bat montatzeko, eta azken momentuan robotekin mugituko dugu. Bakoitzak dakiena eramaten du eta erakusten du, eta orduan guztiok daukago aukera hori frogatzeko. Orduan, eskatzen dugun gauza bakarra da, etortzea gogoekin parte hartzeko, eta han bertan bilatu beste edadeko pertsona bat elkarrekin jolasteko. Ez duguna edadeko jendea jesartzea kartetan jolastera eta umeak bakarrik guin egotea. Ez da nahi dugu ba, nahaztea, eta hori da gure proposamena. Eta ere gure topaketan kultur desberdinetako jendea etortzen da, eta hori ere oso interesgarria da, ez da? Ba, nahi gabe eta konturatu gabe. Ba, elkartzen gara, ondo pasatzen dugu, eta beti oso pozik ateratzen gara. Horregatik, bueno, animatzen du jendeari etortzeko, eskaltzeko,